Esan dugu modulazioa kolorearen tonua, asetasuna, naiz argitasuna eraldatzen duen edozein aldagairi esaten zaiola. Konstante horietako baten, biren edo iruen modulazioa aldian aldian modu erregularrean eta etengabe gertatzen denean, modulazioa mailaz maila eratzen dela esan ohi da. Malaketak, kromatikoak naiz ez kromatikoak izan daitezke. Mailaketa kromatikoa koloreetan oinarritzen denari deritzo eta ez kromatikoa, hau da, kolorerik gabekoa grisen mailaketari. Mailaketa kromatikoa tonu bakarrekoa denean monokromoa dela esan ohi da. Tonu bat baino gehiago daukanean, ostera, polikromoa esaten zaio. baina ikus ditzagun bi mailaketak banan banan eta astiro astiro. Mailaketa ez kromatikoa ezagutuko dugu lehen bizi. Ez kromatiko esaten denean, kolore gabeko esan nahi da. Beraz, mailaketa ez kromatikoa grisaren modulazioari esango diogu. Oroar, Beltza, zuria eta grisa dira ez kromatikoak. Kolorea ikertzen diardutenek, zuria eta beltza ez dituzte koloretzat hartzen. Horretarako hainbat arrazoi ematen dituzte. Batetik, eguzkiaren spektroan ez daudela esaten dute. Bestetik esaten dute zuria oinarrizko koloreen batuketa sintesia dela, hau da, kolore guztiak hartzen dituela. Beltza, ostera, oinarrizko koloreen kenketa sintesia dela esaten dute, hau da, ez daukala kolorerik. Azkenik, esaten dute, material edo elementu zuriek jasotzen duten argi guztia islatzen dutela, eta beltzek den dena xurgatzen. Jadanik, ikusi dugun bezala, kolore edo tonu jakin bat modulatu egin daiteke, bai beste kolore batzuekin nahastuz, bai bere asetasuna eta argitasuna aldatuz, eta baita bi balore horiek aldiberean aldatuz ere. Horrela bada, orain arteko ideia guztiak grafiko batera aldatzen baditugu. Alde batean, asetasunaren mailaketa izango genuke. Hau da, zuriaren mailaketa. Bertan, zuriaren eta kolorearen arteko nahasketa nola egiten den ikusten da. Mutur batean, kolore asea dakusagu, eta bestean zuria. Orain, argitasunaren mailaketa ezarriko dugu. Hau da, beltzarena. Mailaketa honetan kolorearen eta beltzaren arteko nahasketa nola egiten den ikusten da. Mutur batean kolorea asea dakusagu eta bestean beltza. Irugarren mailaketa grisen mailaketa da. Bertan zuria eta beltza kolore garbiarekin nola nahasten diren ikusten da. Mailak eta hauek era askotan erakus daitezke. Modurik erabiliena eta emaitzak hobekien erakusten dituena mailaketa eta lineala da. Koloreak ikertzen diarduten jakintxuen ustez, mailaketa eta kromatikoak tonuek daukaten gris kopuruaren arabera sailkatzen dira. Horrela bada, zuritik asko eta beltzetik ia bat ere ez daukaten tonuak goi mailakoak izango lirateke. Hori esek dira, mailaketako kolorerik argienak eta argitsuenak. Beltzetik asko eta zuritik ia bat ere ez daukaten tonuak ostera, be mailakoak izango lirateke. Hori esek dira, mailaketako kolorerik ilunenak. Tarteko mailakoak dira, kolorearen tonu asetik edo garbitik gertuen daudenak. goi eta B mailako mailaketak bi eratara erabil daitezke. Erabilera modu bati, mailaketa handiaren erabilera deitzen zaio. Kasu horretan, modulazioen arteko tarteak zabalak izaten dira, hiru mailakoak gutxienez. Hau da, kolore beraren tonuen arteko kontrasterik handiena lortzeko modua. Mailak eta txikiaren erabilera deitzen da beste erabilera modua. Oraingoan, modulazio tarteak bat edo bi mailakoak izaten dira. Mailak eta beraz homogeneoagoa eta harmonikoagoa da, baina hori bai kontraste txikikoa oso. Mailaketa polikromo edo tonu mailaketa bi edo kolore gehiago erakusten dituen mailaketari deritzo. Horrela, zirkulu kromatikoan koloreak nahasten diren gunetan mailaketa kromatikoak ikus daitezke. Dena dela, tonu modulazioen zerrendariko soena eta perfektuena argia prisma optikoaz banatzen denean sortzen da. Eta jakina, ostadarrean Historian zehar, amaika zientzialaria haundi aritu izan da koloreak ikertzen. Ikerketa horien emaitzak hainbat grafiko eta eskematan erakutsi izan dituzte. Mila zazpieun eta lauan, Isaac Newtonek hainbat urte ikertzen eman ondoren, optika izeneko idazlana argitaratu zuen. Bertan, Newtonek argiaz eta koloreez garatu zuen teoria asaltzen du. Moses Harris grabatzaile eta entomologoak mila zazpieun eta irurogeita amaseian ezagutzen den koloreen lehen zirkulua margotu zuen. Harrisen ustez, oinarrizko koloreak gorria, horia eta urdina ziren. Kolore horien artean kokatu zituen bere ustez, kolore osagarriak ziren laranja, berdea eta morea. Batzuen eta besteen artean tarteko tonuak margotu zituen. Zirkuluak emezortzi tonu zituen. Ertzetik erdialdera, hogei mailatan jarri zituen. Zirkulu honek sekulako eragina izan zuen koloreak ikertzen ziarduten jakintzuen artean. Eun urte baino gehiago iraun zuen jarri zen zirkuluaren eraginak. Mila zazpieun eta laurogeita amarrean, Johan Wolfgang von bon Goethek bere ikerketen emaitzak aurkeztu zituen. Koloreak ordenaturik zituen triangelu bat zen. Goetheren triangelua bederatzi triangelutan banatuta zegoen. Oinarrizko koloreak edo primarioak triangeluaren erpin banatan kokatu zituen. Sekundarioak aldeen erdi banatan, eta utxi gelditzen ziren triangelutxuak tertziario ez bete zituen. Horrezaz gainera, Goetek bere ikerketan koloreak transmititzen zuten energiaren arabera zailkatu zituen. Goeten arabera ikusten ari zareten koloreek zentzutasuna transmititzen dute. Beste hauek seriotasuna. Goikoek boterea, hauek lasaitasuna. Eta beste muturrekoek malenkonia. Margolari batzuk, da bintxi kasu, oinarrizko lau kolore ikusten zuten. Estabaidak mila eta sortzieungarren urtera arte iraun zuen. Urte horretan, Robert Boylek, oinarrizko koloreak hiru zirela egiaztatu zuen. Orduan onartu zen, oinarrizko koloreak horia, gorria eta urdina zirela. Mila zortzieun eta amarrean, Philip Otto Runge margolari alemanak koloretako gorputz solidoa deitu zuena egin eta erakutsi zuen. Esfera baten forma zeukan, bere oinarria Goetheren sistemako sei kolorez osatua zegoen. Horrela, esferaren erdia tonutan banatua agertzen zen. Bere idazlanetan oinarrizko hiru koloreak, primarioak ere deituak, irutasun santuarekin zerikusia zutela esaten zuen. Urdina aitaren kolorea zen, gorria semearena eta horia izpiritu santuarena. Fizikaren eta elektronikaren arloetan egindako ikerkuntzei esker, gaur egun badugu koloreak neurtzeko eta alderatzeko gai den tresna bat. Kolorimetro deitzen zaio. Tresna hau lantegi kimikoetan eta tindagai eta pintura lantegietan erruz erabiltzen da.